2019ko ekainaren 19an erabakitzeko eskubidea gauzatu eta bozka emateko aukera izango dute Gipuzkoako Goierriko 70.000 biztanleek. 22 herrietan egingo dute galdeketa, egun berean. Lazkaun eman dute prozesuaren berri. Gardena, irekia eta parte hartzailea izango da. Guk planteatuko dugun galdera ez da izango pertsona batek bere burugo gorkeriaretik abiatuta inposatu nahi duen galdera batez ez. Galdera hori modu parte hartzaile batean eraikiko da. Euskal Herria daukau begira, Larraitza izan do, baina ez Euskal Herria bakarrik. Gure seme alabak eta ondorengok ere guri begira daude ez da. Egin dezagun orduan, kasu bihotzari, eman dezagun pausoa, une iritsi delako. Eta batez ere, hemendik aurrea, orain arte bezala, gudenok, zuek, zatelako protagonistak ez da. Eutsi goi eta animo. Lazkaoko areri aretoa lepo bete da galdeketa prozesuaren aurkezpenean. Han bildutako askok ilusioz jaso dute galdeketaren berria. Bueno, bai, ilusioz egun garrantzitsua izango da, hemen jendeak badu asmoa, badu iritzia azaltzeko asmoa, eta orduan, ba, ilusio handiz, asmo horri bidea eman beharko digu, eta hoxe da gure helburua, bide ematea. Nik uste dut, bai, garrantzi handia daukala, eta bueno, gu behintzat ilusioz beteta gaude, ba, herritako jendeak parte hartuko duela, bueno, lanik handina ikusten dugu herria handienetan, behasain eta ordizin ba a ber jendea ba gero za gehiago elkartzen zaigun eta horretan ari gera. Garrantzi handia dauke baita Euskal Herri mailan itzeko gauza bat izango litzeke baita. Abiatuko da Goierrin eta gero herrialde bakoitzek ba bere lana egingo du pentsatzen dut. Hau azkenen tsunami baten hasiera izango da, Goierrin hasiko da, baina hau Euskal Herri guztia zabaldu eta benetan olatu izugarri bat sortuko deu. Erreferendum erreal horta eramango gaituna.